amabian, 7 posturen bila Donostiarrarekin batera, gero urrengo bi igandetan, iraileko lehen bi igandetan parte hartzeko. Eta 12. edizioa dugu, eta badakizue, azken bostak, Pasai Donibaneko Batelerek, San Juan Darrek irabazi dituztela, eta aurten ziklo berri baten garaia da, San Juan Darrentzat, eta hautagaitza ezberdina daude, baina haiek ere hor dira. Haiek ere hor dira tartean 8 hoietan sartzeko itxaropen galantarekin, politarekin. Eta estropa deremua ikusten ari gara, behin eta berriro, ikuspegi honetan antzematen da, barruko urak, Ibon Gaztañazpi, lasaixeago, noski, normala denez, kanpo kalde horretan, esan behar dugu, badela mugimendu pixka bat orain heldu zareten ontzat, esan behar dugu, itxas gora, 4:35 minututan izan dela, hortik aurrera bera, eta momentu honetan, jadanik pentsa daiteke, koefizientea handiko eguna dugu gainera, 105, aste osoan, igandean arte ere bai, eta honek esan nahi du, korronteak eta eragin garrantzitsua izango dutela, hemen datua, Maria beraz jeisten, eta haizea 11:12an utzi dugu, gure azken datroa eskaini dugunean. Ibon Gaztañazpi, ez dago ustekabekorik prebisioa bete egin dira, itsasoari buruz, haizeari buruz, beste batzutan izaten da, edo aurreratu indala, edo atzeratu indala, gaur momentuz ez. Ez, eta gaurko baldintza hauekin nik esango nuke, diferentziak ere nik gaur, Mikel, hemen badakigu, 7., 8. postu horietan, ehunenekotan eta erabakitzen dela, baina iruditzen zait, oroar diferentzia handiak izango ditugula gaur. Korronte handia dabilelako eta ikusten ez den hori, gaur handia delako eta ikusi besterik ez, ordu bete bada, ia, ura, bere hasi ezkeroztik, eta oraindik ere, hortxe ikusten dugu, kontxak ondartzan, horre bainuzaleak eta nola duen, zeinen goian dagoen, marea. Bai, bainuzaleak badira, eguzkitzaleak ere izaten dira, hoietariko asko, baina gaur iskutuan dugu, Gaur ez dira asko belztuko. Ez, Lorenzo iskutuan dugu, atxeden hartuta. Bueno, haze arraun festa jaun Andreok gaur hemen duguna, antolaketari begira zailtasun handia da hau, eta alegin berezi bat suposatzen du, eta martxa honetan antolaketak eman beharko dizkio, buelta batzuk egoerari, baina, danak uretan dira, pakean dira, hemen kluetako ordezkariak ere oso aldarte honean ikusten ditugu, haientzat prestatutako armailan, gu ere posik hori dena ikusita, eta, ontziak, arreta osoz prest. Orain, Ibon, konzentrazioa mantendu, entzenatzailearen aginduak horiek patroiak eta nolabait orain birpasatu, eta eunaren bila alegindu, Ibon. Hemen utz guztiak oso garesti ordaintzen direlako, ez? Pentsa, gaur arraunlari edo entrenatzaile askoren ametsa, alegia kontxa jokatzekoa, gaur gauzatu daitekela, edo beste erabatera esan da, denboraldia honetarako prestatu dutela, askok eta askok. Emakumeek, ia 10 minutuko lanerako, gizonek, 20 minutuko lanerako. Horrek zer eskatzen du, asteko eta behin erabateko kontzentrazioa. Guztiek estropa dau, landua daukate. Nola atera, 10rekoak noiz jo, ziaboga nola hartu, ez ustekoren bat gertatu ezkero ere, horri nola aurregin. Batez ere behar dena da, burua hotza mantendu, patroiari kasu egin, eta norberak bere rendimendurik onena atera, eta guztia eman. Joan zen urteko datu bat ere emango dizuet, joan zen urtean erlojupeko lehian onena Ribeira izan zen. 11:17:02, eta gero San Juan 11:17:14. Zelkapen nagusiari begira ez, zelkapen nagusiari begira San Juan izan zen nagusi, eta bere zikloko 5. lortu zuten, eta bi egunetako lanaren ostean Orio izan zen 2. 11 segundura, eta gero Ribeira 19. Eta, dena prest, denak arreta osoz kokatuta, eta antzeman daiteke, hor mugitzen dela, pixkatxo bat, balizan dugune banderatxo hori, eta, bestetik antolaketak eta Donostiar Elkartearen laguntzarekin, ikusita estatxekin ze goraberak izan diren, hau lehen urtean ere egin zuten, eta ikusi ligan ze gertatu den, hor patroiari lanak errazteko laguntzaile bat, eta hau eskertuko dute, Ibon. Eta ongi iruditzen zain niri, horre minutua bakarrik izaten da maniobra osea egiteko, alegia. Alako tentsioarekin. Irtera joan, irteran sartu, ongi sartu, estatxa hartu, treneruan filatu minutua bakarrik,
bueno, niri hor bakarren bat jartzea laguntzeko, estatxe emateko, ongi iruditzen zait, eta gaur Donostiarra B ontziko patroietako bat hortxe jarri dute. Begira hor pestanetxoarekin ere ikusi dugu Tolosaldeako trenerua. Bueno, une batetik bestera, hasteko garaia bada, eta lehenengo Tolosaldea, oraindik horre balitza ingurura hurbildu gabe. Oraintxe sartzen. Oraintxe, eman diote sartzeko agindua, ez da haien akatsa, zai zeunden, hor ez dago keskarik, eta hor dira denak bigarrena hori izango da, gero Deustu, San Juan, Kaiku, Izuntza, Donostia Arraun Lagunak, Zumaia, Ibaika eta Hondarribia, horiek favorituen multzoan, gero, jarraian, minutuako tartearekin baita ere, Nekoskoruxo, Tiran, Kolindres, Ondarroa, Perillo, Ribeira, Lapurdi, Hernani, Mugardos eta azkena Kabo izango. Hementxe da Tolosaldea, laugarrenak dira, eta ligan, 111 puntu dituzte, eta frantzez dute prestatzaile, Malen Oiartzabal gaur patroi lanetan, ontzia urdina, Zarostarrek utzitako enbata hain zuzen. 5 juvenilekin, Mikel, oso talde gaztea. Hasi da, semaforoa berdea, eta hasi da jaun Andreok erlojupeko lehia. Hemen Tolosaldea, eta ea, ze moduz moldatzen diren, frantzesek prestatutako emakumeak. Bueno, aurrenak dira. Horrek alde batetik abantaila bat badu, zeurea egin, arreta osoz eta kito, bestetik ezin erreferentziekin eta jokatu, edo gutxienez hartuko dituzten onak, ziagoakoak eta, elana bukatzen ari direnean, ez da, edo bukatu. Askotan taldearen ezaugarrien arabera, erreferentzirik ez izatea, askok nahiago izaten dute, eta bestea, giroak petraltzera egingo balu, alde horretatik, izango dutela abantaila. Bueno, 10 segundu barru irtengo da Oriotarrak, prest, hortxe dira, semaforoa gorri, berehala. Bai Orio, hor da semaforo berdea, Nadet Agirre patroi lanetan, eta noski, lehen erronka handia lortu eta gero aurrera atera eta gero, pentsa daiteke, orain Oriotarrak, nolako ilusiarekin arituko diren hemen kontxan, ez da? Pentsa, beraientzat emakumei dagokionez lehenbiziko kontxako bandera litzatekena, eta horretarako gaurkoa egin behar, nik uste dut urte osoan ikustetakoaren arabera, bueno, istripurik ez bada barruan izango direla, baina gaurko hau pas egin da. Irtera hori bezala, lehenbiziko irupaladak motxak egin dituzte, eta dagoeneko, barraunketa luzatuta. Eta eguzkirik ez dela, baina denak txapelarekin. Bai, espadan. Bueno, eta 10 segundu barru hurrengoa irteeran, Deustu izango da, hementxe dira. Deustu Bilbo, Aiala, Uribe Larrea gaur patroi lanetan, Beperet prestatzaile. Hor dira, Bilbotarrak, gogora dezagun, eta ligan 3garrenak izan direla, Ibaika eta Zumaiaren atzetik. Hau da, playoffera joango diren bi traineruen atzetik. Hor dira Bilbotarrak. Estanatxoarekin, hauek ere, oraindik palkarik iruditzen zait gaur ez dugula ikusiko Mikel, palka txikirik eta tapakirik ere ez, emakumei dagozkionez, baina pestana hori oso erabilgarria izaten da. Eta gero bestea, tomatera, bai bon? Bai, naiz eta erlojupekoa izan, norabideak oso garrantzitsuak, gaur Joserra Momendizabalek berak esan dugu erlojupekoa da, baina badia da, eta mugitzen korronte eguna. Eta mugitzen jakitea, eta hemen oso garrantzitsua da. Alegia aukera badute lehenbiziko kaletik, edo 0 aldera ere. Irteeran urrengoak, San Juan darra. Hortxe dira. Azken 5 urtetako garailea. Hor da, Pasai Donibaneko taldea, Maider Etxaniz, patroi lanetan. Eta hor dira batelerak, zemoz moldatzen diren. Irteran izan dute arazotxoren bat, Nik uste dut ongi enfilatu gabe atera direla, eta horrek ikusi dugu, Txaniz patroia, trenerua, 3-4 paletan zuzendu behar izan du. Minutu bat bakarrik izan dutelako, eta hor minutu batean oso
oso iaio eta oso azkar. Ondo kokatu, ondo sartu, ondo prestatu, derrigorrezkoa da hori. Begira, oraindik badia barruan eta zer mugimendu dagoen. Hemen ditugu ba. San Juandarrak. Eta hurrengoak Kaiku Arraun elkartekoak izango dira irteeran, bi mitartean Deustu ere bai. Eta hortxe dira. Leio aldian, Kaikutarrak Bizkaiko txapelketa irabazi zuten Lekeitioko uretan, Iraide Ruiz patroi lanetan eta Flores prestatzaile lanetan. Hemen dira, Kaiku Arraun elkarteko emakumeak, bosgarrenak dira, indartsuenen multzoan, beste 5 arraun elkarte izango ditugu multzo honetan, Izuntza, Donostia Arraun Lagunak, Zumaia Ibaika eta Hondarribi. Oso bizi arraunean, Kaikutarrakia berrogei paladan, eta Tolosaldeak Leicester ziagogan behar du. Eta hor begira urak nola dauden. Kaiku 6garren izan da, eta ligan, San Juan 5garren eta atzetik Kaiku 6garren. Eltzea bezala ura irakiten. Hori beste estropaderemu bada, Ibon. Berriro esan, handia ez, baina txarra, oso txarra gainera arraunerako. Hor kanpoan. Eta irteeran Lekeitioko emakumeak, Izuntza Arraun elkartekoak, eta hauek ere hasi dira. Bueno, gogoratu behar da, Izuntza eta Ondarroa elkarlanean aritu zirela, aurreko denboraldian, baina aurten bakoitza bere arrobiko jendearekin, ontzia osatzeko gai izan da, eta herriko jendearekin bete dute, eta ontzi txukuna gainera. Alde batetik Zugaztik prestatutako lekitxarrak hemen, nahi Aboitiz patroi lanetan, eta gero ikusiko ditugu ondarrutarrak, Nagore Osoro prestatutako emakume. Bueno, hemen Tolosaldea. Laizter behar dute, Treniru hori, begira saltoka, aurreko koazta libre dela, oraintxe Tolosaldea. Hortxe dira ba. Joan eginda ba. Erne irteeran Arraun Lagunak. Lanari ekin dio Arraun Lagunakek eta Tolosaldearen denbora 5:45. Ziabogan 5:45 Tolosaldearen denbora. Eta hemen Gu Arraun, haundietako bat, hor da Orio baita ere. Ongi bukatu usatzean, gaur arraunketa ongi bukatzez duenak, ez dauka zereginik. Trainerua zehazka bezala azten bada, akabo. Hor dira Oriotarrak, maniobra ona. Bai. 5 eta 32, begira ze diferentzia, 23 segundu gutxiago, Eta Tolosaldea ete ligako laugarrena da, ez da edozein. 5 eta 32 oso demora ona Oriotarren. Proportzio honetan, Tolosaldea harrapatzeko aukera ere bai. Bueno, irteeran Zumaia, hortxe da. Emakumen Telmo deun trainerua, bigarrenak ete ligan playoffean izango dira, playoffari begira, test bat ere bai, Hondarribiarrekin egingo dute hauek, eta noski Ibaikako txapeldunek ere bai. Irtera bizi askoa, Zumaiarrena. Ongi bukatuz, bizi arraunean. Manterola, prestatzaile. Egira trainerua nola duen patroiak, hor kerten bat, heltzeko hor ikusi dugu patroia, heltzen Diaz. Bai, Eneritz, Diaz. Telmo duen ontzi horretan patroilanetan. Bueno, ea, hurrengoa maniobra egiterakoan Deustu, hemen da Deustu. Eta irteeran Ibaika eta Hondarribia falta dira. Aiala Uri Belarrearen agindutara, maniobra egiten Bilbotarrak. Hor Orio, oparian, zabaletik, Deustu. Bai, pasatxo bezala behar bada, hemen Ibaika. Deustuk 5:43, Tolosaldeak baino 2 gutxiago. Eta lanean Ibaika errenteriakoak nagusi izan dira 150 punturekin ete ligan, txapelduna, Zumaiaren aurretik. Bueno, eta multzo honetako ontzi bat falta da, Hondarribia. Hemen da Ibaika, Maiak ezala prestatzaile,
eta Ingi Ugarte patroi lanetan. Begira irudia hau, ze adierazgarria den. Patroi irreparatu. Kanpokaldeko itxasoak hor kanpokaldean duen egoerari buruz. Astindu egiten du, estribor amurati sartzen da, espalda dagoen oso gogor jotzen du. Oso gogor jotzen duenez. Itxaso handia izan gabe. Hor maniobran San Juan darra. Falta du oraindik, Orentxe trabezu. Orentxe gurutzatuta. Hortxe kronoan, 5:52. Deustok baino, bat gutxiago, baina Oriok baino 19 gehiago. Momentuz behin-behineko sekapenean, bigarren kokatu dira, eta lanean da jadanik Hondarribia. Lan erditan beraz, tarte haundia Oriotarren aldekoa, eta hemen Hondarribia, Cortez, prestatzaile, eta Nerea Perez, San Juanekin lan handiak egindakoa, orain patroi lanetan horrama Guadalupeko. Irtera hona iruditu zaipa, Hondarribiarren. Bueno, urrengoa Kaiku izango da, ikusi dugu momentu batez Ireide Ruizen ontzia, eta poliki-poliki, errojo aurrera doa. Begira irudi honetan, nola une oro batera eta bestera nola mugitu. Deseroso eta astindu egindu nabarmenki itxasoak Bizkaitarra trainerua. Gogortzea izaten da, zaila. Bueno, orain urrengo multzoko lehenengo trainerua Mekos, Koruxo eta Erne multzo honetan azpimarratu behar da, ontzi indartsua dela. Nora doa, Kaiku Ibon? Oso urrutira, trabestu gabe sartu du. Zergatik ant? 6-0-5, orain arteko apalena. Trabestu gabe, bai. Bai, baina maniobraz aparte, joateko luze horretan ere, uste dut ez dutela asmatu. Eta argibili enfilazioarekin eta asmatu izizana, Gaur asko tiratzen, gaur kale bat eman behartzaio, babor estriborrera barkatu irteeran, gero deribak eraman ez ditzan, trainerua. Irteeran urrengoa tiran, eta, bueno, iruditzen zait, begirari naiz, non datozen traineruak, eta Orio oso ondo datorrela, bigarren luzean ere, eta Tolosaldea ez dutela oso urruti. Une honetan, bi traineru, horixe, bi ez 3 traineru, Tolosaldea eta Orioren artean, ia minutua jango dio. Tiran ere lanean da. Bueno, momentu kritikoa oraintxe etorriko da, batzuk iristen da, beste batzuk aurrera, eta, bueno, Kaikuren atzetik urrengoa izuntza, ziaboga egiterakoan izan da, 5:48 denbora markatu dute Lekitxarrek. Oraintxe, Hondarribia badiatik kanpora ateratzen. Hemen Tolosaldea. Eta Orio izugarrizko luzea eginda, esan daiteke 50 segundu jandizkiotela, Zabaletaren emakume. Barrura ere bai, Bai. Joan eta etorri. Horra arraun. Arraun lagunak, Zabaletik hauek ere bai, Arraun lagunakek 5:42 bigarren denbora Orioren atzetik. Tolosaldea sartzera. Bueno, lehenengo helmugaratzea izango dugu. Tolosaldea, deustu pixka bat atzetik da, Erne, hor Tolosaldea bai 12:08. Eta Orio, bai Orio baita ere. Venga! 11:12. 11:12, Oriok 12:08 Tolosaldea. Venga, San Juan! Venga! Zulo handia, eta ziagoan... 55 segundo, zehatzak izateko. Eta ziagoan Orio Donostia Rauni, 10, San Juani 20. Horra, ze arazo, asko ze lehenago hasi da, Zumaiako aurrekalariak asko ere lehenago hartu du Arrauna. Bueno, hor da Zumaia, maniobra garaian. Arraunaz libratzen ere lanak, traineru guztiek, gaurko Bost eta giro honekin. 55, hirugarren kronoa litzateke. Oso ongi Zumaia, Goian, Oriok 5:32, Donostia Arraun lagunakek 5:42, Zumaiak 5:45, hirugarren kronoa, lan erditan ondo Zumaiarra. Oso ongi ere, pentsa. Arraunek 3 segundo bakarrik, segundora. hori da. Eta nahi baduzu Oriorekin kontua egin, Euskotren Ligako garailearen gandik 13 segundora, estropada erdian. Bada zerbait. Firmatzeko modukoa. Izango ez da ba. Oraindik estropada bukatu gabe.
Bueno, elmugan, 11 eta 12 horiok, 12-0-8 Tolosaldeak, eta hor urrengoak Deustukoak izango dira. Bien bitartean, Ibaika Ziaboga egitera doa. Eta estutik hartuko du, Ziaboga ona emango du Ibaikak, iruditzen zait. Eta Deustuarra lanak amaitze. Hor dira. Hor da Deustu. Bai, Deustu. 50. Bueno, momentuz bigarren tokian. 11 eta 56. Eta Ibaika goian Donostiarraren denboran. 5 eta 52. Nik lehen eraipatu dugu, Mikel, Ibaika eta Zumaiak bere mailik onena eman ezkero, badirela Euskotren Ligako zenbait treneroen pareko badirela. Pentsa, lan erditan, biek lan behar bikaina osatu dute. 11 eta 56 Deustuk, eta elmugak urrengoak, elmugan San Juandarrak izango dira, eta iruditzen zait luze polita egiten ari direla, bukatzen aurretik. Ikusi, 11 eta 53 San Juan bigarren kokatu da zerkapenean. 11 eta 53 Arroxa. Hori horren gandik, 31 segundo. Bai, minutu erdi. Hori da referentzia, minutu erdi. Minutu erdi. Hor da ondarribia. 5 eta 57 bosgarren tokian, San Juanek 5 eta 52 zazpigarren Deustu. Baina, oraindik anontzi gehiago falta dira, noski. Ba hor ikusten da, tropela ondia ikusten da hor, Ziabogan, treneru asko ikusten dira segundo gutxian. Hemen Ribeira, begira. Banuen hau ikusten gogoa, txukun asko arraunean. Txukun asko arraunean. Erritmo sarri egia ez, baina ongi bukatuz. Bueno, hemen dira, Donostia Arraun Lagunakekoak, eta elmugaratzen urrengoa Kaiku izango da. Aiziak ez dakit, gura ezote duen egin gainera. Hemen badian, nabarmen ez, baina beira ezetz, esango nuke. Lapurdi, Hernani, Mugardos eta Kabo, Lapurtarak irten dira orain. Kaiku sartzera. Eta bien bitartean hor da Kaiku. Denbora, 12 eta 12 momentuz sartu direnen artean apalena. 12 eta 12 Kaiku hain zuzen, ia minutu bat atera dio Oriok. Orain arteko kronorik onena markatu dute Oriotarrek. Orain, Arraun Lagunak galdu bukatzera. Ez, oraindik ez. Lehenengo Izuntza. Izuntza, hori da. Eta gero Arraun Lagunak. Ba, jandizkio, ez dakit minutu erdi, baina jandizkio segundo eder batzuk Arraunek. Izuntza, Tolosalderen aurretik. Bai, Tolosalderen aurretik. Hortxe dira, Izuntza 12-0-0. Tolosaldearen aurretik eta Deusturen atzetik. Hor dira, laugarren. Momentuz Orio, San Juan Deustu, Izuntza, Tolosa, Kaiku. 6 Arraun elkartek amaitu dituzte lanak. Hor da, Arraun Lagunak. Dipala. Bai. 11 eta 30 bigarren denbora. San Juanen aurretik kokatuko dira. Donostia Arraun Lagunakekoa. 11 eta 30. Izuntzak 12-0-0koa markatu du. Ara, espaldiatzeko Arrauna pasatu zaio, bai? Arrauna hautsi. Noski. Palatik gainera, Bai, pala. Palatik, bai. Palatik hautsi gainera. Esan dugu nora joan da. Hor duzu arrazoa. Horregaitik. Hautsi, erditik. Erditik, hori askotan, eta ez ziot horregatik gertatu denik, askotan gertatzen da kablearen neurria egokia ez baldin bada, gerta daiteke. Ez ziot horregatik puskatu denik, Zumaia sartzera. Hor duzu Kaikuren langa. Hemendik aurrera, aldatzen joango da hori.
Zumaia etorri ere ongi. Zumaiak hobetuko du hori. Hor dira Zumaiarrak, bai Zumaia 11 eta 37 San Juanen aurretik. 3. denbora. 5 segundo San Juani eta Arraunek handik 6 segundora. Ez da datu txarra, Ez, ona iruditzen zait, oso ona ere. Momentuz atera dena, goitik hori da, zulo handia denei ere. Bueno, hortxe dira. Ondarrutarrak. Por kolindrez ongi, ikusirik Ondarruz etorrela Derrigorrez egin behar du hori, zabaldu egin behar du. Eta lanari ekiten azkena, Cabo da Cruz. Eta bien bitartean, Ibaika hemen. Urrengoa helmugan, gero Hondarribia etorriko da. Eta lehen multzoko 10 traineruek amaitua izango dute lana. Momentuz 11 eta 35 kronoa Ibaikarentzat, Zumaiaren aurretik eta Donostiarraren atzetik, beraz, Donostia Arraunlaguna, barkatu, Orio nagusi, Arraunlagunak 2, Ibaika 3, Zumaia gero, San Juan eta Deustu ea gero. Izuntzak 12-0-0, Tolosaldeak 12-0-8, Kaikuk 12 eta 12. Ea Hondarribiak, Eta bin bitartean Ziabogan, Perillo. Kolindres apalena izan da orain artean 6 eta 41, Perillok 6-0-8, Tiranek 6-0-6. Nik uste du San Juanena hobetuko duela Hondarribiak. Hor dator Hondarribia. 11 eta 42 San Juanek. Zumaiak 11 eta 28. Zumaiarena ez. Eta San Juanena Hor nunbait, Bideo finiša esango nuke ez. 11 eta 43 behin-behinekoa. Hor oso euneneko baliotsuak, 17 segundo San Juanen alde. Zer den, Baina hori bideo finixarekin egokituko dute, Bada espadan erne ibili beharra dago. Bueno, 10 indartsuenen multzoak amaitu ditu lanak. Eta bestetik aipa dezagun, lan erditan, Hondarribiak izandako gora bera, 5:47, zein garrantzitsua, orain bukaeran zergaitik hor San Juanekin eta tarte hain txikia izan duten, eta falta dira oraindik klub garrantzitsuak atzetik, eta kinkalarrian Hondarribiko emakumeak hor, eta orain justu eunenekoak aldatu egin dira. 11, 42 eta 72 bideo finixarekin Hondarribia, 5. denboraren jabe litzateke, 6. San Juan 11, 42 eta 88. Ez da euskeri bat, Hori oso garrantzitsua, oraindik bi galiziar zera hori falta dira. Bueno, Ribeira eta orain sartzean doan Mekos. Argi 11 eta 42. Mekos 12 minutu, Mekos ez da ibili, espero zitekeen mailan, 12-0-2. Hau ona, San Juan darrentzat. Guztientzat, baina San Juan darrentzat jo 6. lekuan delako. Deustorentzat, noski. Deustor mugan. Elmugan, beraz ditugun ontzi guztiekin, 7. Hortxe argi laranjarekin, semaforoaren aurrean izango bagina bezalaxe, hor duzuet datua, Deustuk 11, 46. Eta Elmugaren bila tiran dator orain. Eta hurrengoa Ziabogan, argi Ribeira izango dugu eta, hori jarraitu nahi genuen, Dato garrantzitsua da, bai. Begira, Miguel, ze jauzi ematen dituzten. Nola astintzen duen, beti alde batera tiratzen du gainera. Ja, baina Ribeira pasata dau, 5:50 Ribeira. Hauek Hernani dira. Hernani, hori da. Ribeirak 5 eta 50 egin du lehenengo luze horretan. Hau Hernani. Eta Elmugan Tiranek 12 eta 12. Galiziako ligan bezalaxe, Mekos aurretik eta gero Tiran.
Momentuz beraz, Orio, Arraun Lagunak, Ibaika, Zumaia, Hondarribia, San Juan eta Deustu barruan, eta falta diren ontzi guztien artetik pentsa daiteke, aipagarriena, behintzat kanpokaldean demora txukun egin duena Ribeira izan da, Ribeirak San Juanek baino 2 gutxiago egin ditu, eta Deustu baino 3 gutxiago eunenekoak baztertuz. Angoian Ondarroak 5 eta 55 egin du, eta besteak bekaldean. Besteak bekalde xamarrean ibon. Ondarroak ere, Ziabogako denbora aintzat hartuta, bueltako luzean asmatu badu, gainean egon daiteke. Laister jakingo dugu. Patroia, eskarmentu duna hemen. Noski, hemengo bandera astintzea dakiena. Jauna, Zumaiarekin. Orio, Donostia Arraun Lagunak 2, Ibaika 3, Zumaia 4, Hondarribia 5, San Juan 6, 7, Deustu. Aukerari gabe izuntza Mekos Tolosa aldea Tiran eta Kaiku. Argi Ondarroak, San Juanek 11 eta 52. Eskatu ari da, Nagore Osoro. 11 eta 23 orain. San Juanena ez du onduko, Deustorena ea. Deustuk 11 eta 56. Lehiakor, ez dakiz hartuko diren, baina Uste oso dute lehiakor. zetz, baina urruti ez dira ibiliko, Ez dute hobetuko. Ez da txantxa, Ez dute hobetuko, 56 orain pasa dira. 12 gora, 12-0-0 eta 51 eunen momentu Ondarrutarrentzat. Eta gainditu egin dute beste talde arroxa Kolindrez, Ondarrutarrek. Kolindrez minutu balenago irten, da hala eta guztiz ere gaindituta. Eta hemen, Santa Olaia ontziarekin, baina hau Ribeira da. Ribeira. Ea, zer gertatzen den, Orio, Arraun Lagunak, Ibaika, Zumaia, Hondarribia, San Juan eta Deustu. Gero, izuntza, eta orain helmugara iristen ari den Kolindrez. Kantabriako ordezkariak ete ligan ere apalenak 16 punturekin. Ondarroak aurreratu egin du. Orantxe helmugan Kolindrez, 13 eta 51 orain arteko apalena. Beraz, aukerari gabe, Ondarroak 12-0-0, izuntzak 12-0-0, bien artean 22 eunen Ondarrutarren alde, gero Mekos, Tolosa aldea, Tiran, Kaiku eta Kolindrez. Langa Deustuk markatzen du. Hor, ontzi urdinarekin datorrena, Ribeira da, baina Erne aurretik Perillo sartu behar da, Perillo sartu da 12 eta 24. Argi, Ribeirak, San Eta hemen da Ribeira. 11 eta 52 San Juanek. Deustuk 11 eta 56. San Juanen atzetik. Deusturena hobetuko dute. Deusturena hobetu, Ribeirak 11 eta 55. 7. tokian beraz, Ribeira. 11 eta 55, Deusturena hobetu dute, 10 segundu terdian. Beraz, hor dago aldaketa garrantzitsua. Ribeira, bai, Ribeira, 7. da, 11 eta 55 denbora. Hori da Langa, Ribeirako galiziarrak barruan dira, eta orain lanak amaitzeko, Lapurdi, Hernani, Mugardos eta Kabo. Eta Lapurdi, Hernani eta Mugardos Ziabogan oso atzera, Kabok, 5 eta 55, Ribeira baino 5 segundo nekezago. Hor dago aukera. Bai noski. Hori erabakitzeko dagoena, ea Kabok egin duen modua, barrurantz 5 segundo errekuperatzeko Ribeirari. Momentu honetan esan daiteke, Orio, Donostia Arraun Lagunak, Ibaika, Zumaia, Hondarribia eta San Juan barruan direla, 6 lehenengoak. Ribeira 7. 11 eta 55 da, eta Kaboren zain egon beharka da. Besteak oso atzean, bai, Lapurdi, Hernani, Mugardos eta Kabo. Lapurdi orantxe lanak bukatzen, baina Langa 11 eta 55 dago, eta hau egia 12 eta 10 dira. Hortxe dira Lapurtarrak, Joana Alzu eta Altzibar patroilanetan, Xubero ontzian, posten gara, Ipar Euskal Herriko ordezkariak,
hemen ikusteak posten gaitu, emakume eta gizonetan gainera. Eta, bueno, Ribeira 7garren, 8garren Deustu Bilbo kanpoan geratu da hor datoz lapurtarrak, eta hauen atzetik Hernani, segundu asko jandizkio Hernanik, gero Mugardos, eta azkena Kabo izango, hor Galiziako ontziak, ziztu bizian. Ea zer gertatzen den, Era bat egin da ikusten da trainerua, Kaboko gizonak ondo ezagutzen ditugu, gogorrak eta tematiak amaitu arte, emakumeak ez dakigu, baina emakumeak esan behar dugu, Galiziako ligan, 2garrenak izan direla, Mekos Koruxoren atzetik. 47 puntu eta Kabo Dakuzek 18. Orain Hernani bukatzera, iruditzen zait, barruranzko luzea, hobea egin dutela, kanporanzkoa baino. Orain Hernani. Hor da Hernani, 12 eta 25 Hernani Periñoren atzetik azken aurrekoa litzateke. 12 eta 25 gure pantailako datuen arabera. Ea ba. Kaboko gorriak, ea. Mugardos aurretik eta Kabo atzetik. Kabo, bere... Ez du harrapatu oraindik. Ez, oraindik ez. Hor da, eta hauek dira, Mugardoseko. Eta langa, Mikel, 11 eta 45, ez da? 11 eta 45 eta 10 hor dago langa, hori hobetu behar da. Hernanik 12 eta 25, atzetik Lapurdi 13-0 azkena Kolindrez 13 eta 50. Momentuz 18 traineruk amaitu dituzte lanak, Galiziako 2 haue falta dira, Mugardos 12 eta 24 kronoarekin dator, eta Mugardos eta Kaboren artean, zenbat, 20 piko segundo. 20 piko segundo izango dira, Mugardos 12 eta 26. Ribeira sartuko da, Iruditzen zait, Ribeira segurua dela, eta ikusi egin beharko da Kabok Deustuaren denbora ere hobetzen duen. Ribeira barruan izango da baita ere, Galiziaren ordezkaria, Ribeira 11 eta 53 Boiroko emakumeentzat, hobetu dute Deusturena bai, 8garrenak dira Kabokoak. Deustuk 11 eta 56, ez dutu azken txampan, hori da azkena izatearen abantaila edo azken aurrekoa, erreferentzia guztien jabe zarela, eta hori kudeatzeko abildadea baldin badago eta indarra, horrek ematen duela bidea, ez? Orio nagusi 11-12, 5 minutu barru, hasiko da gizonezkoen lehia, 2garren Donostia Arraun Lagunak, 18 segundora, Ibaika 3garren 22, Zumaia 4garren 25, 5garren Hondarribia, merito handikoa, gora bera izan dutean kanpoan, Ziabogan ala eta guztiz ere. 5garren, 6garren San Juan 11 eta 42, 7garren Ribeira 11 eta 45, 7 hauek eta Donostiarra, hor izango dira, datorren lehian, igandeko lehen jardunaldian. Kabo kanpoan, Deustu, Ondarroa, Izuntza, Mekos, eta atzetik Tolosaldea, Tiran, Kaiku, Periño, Hernani, Mugardos, Lapurdi eta Kolindrez.